Danbakast saioaren bigarren atalean bidelagun izango ditugu Danbaka lehiaketaren lehen edizioetan protagonista izan zirenak. Batetik, Oian Vega, Belze Blues taldearekin 2006ko edizioan finalera heldu zena, eta lehenengoko finalean aurkezle lanetan aritu zena. Bestetik, Inigo Ugarte, besteak beste, Unea eta Malenkonia taldeekin parte hartu zuena, eta gaur egun Danbakako epaimaikide dena. Bestalde, Leire Etxezarreta Neomak taldeko kidea izango da gaurko gonbidatua, eta The Motherfuckers taldeko Asier Sala eta Odei Beitiaren berbak ere jasoko ditugu. Eta Kerobia talde iruñarra ere gogoratuko dugu. Kaixo musikazale, ondo etorri Danbakaz bideopozkazera. Esan dugu moduan, Danbaka musikala jaketa astiar dau, Bergarako seminari xoan bost gau astezin biziko ditugu, baina Goiena Telebistako platoan, Danbakaz bideopozkazta izango da protagonista, eta bigarren saio honetan, nire eskumatara, gonbidatu eder badoko, Leire Etxezarreta, Neomak taldeko kide, kaixo Leire. Kaixo. Ezkerrik asko etortziarren. Zuei. Eta nire ezkerretara, bi tertuliak kide, be, Danbaka oso ondo ezagutzen da bienak. Batetik, Oian Vega, 2004an finalista, finalean aurkezle izan zinena, eta 2006an Belze Blues taldearekin parte hartu zinena, kaixo Oian. Ezkerrik asko etortziarren. Hemen nire etxera berriro. Beizta, gustora. Hemen hasi nintzen eta hemen etortzen ezen bakoitzen etxian hau. Ederto. Hai. Eta Inigo Ugarte Oñatiarra, 2006an Unea taldearekin parte hartu zinun, musikari moduan bakitu zelan parte hartzia, eta 2008an epaimaikide, eta urten 2008an bai, epaimaikide. Ezkerrik asko, tortziaren. Bai, zuei, ezkerrik asko. Bueno, Danbaka atzegera begiratutxo batekin hasiko gara, zuek bizi zendo zuelako, 20 urte atzera inbiar dugu lehengo edizinora bidaiatzeko, Danbaka, zelago horaketan dozue, eta galderi izango litzake, uste dozue itzulera justifikauta dagoela, Oian? Bai, nik esango neuke, bueno, Goiena Komunikazio Zerbitzuak egindako lan zoragarri askoren artean Danbaka dela kulturalki goimaian jarriko neuken proiektu bat. Ni personalki Belze Blues taldeari begira, Belze Blues taldeko bateri jole izanik, Danbaka izan zen guretzako inflexio puntu bat argi eta garbi. Eta bi arrazoigatik, batetik jartzen dabelako mai gainean, Debagoieneko eskualdian dagoen musika mugimendua, gaztienak batez be, eta bueno, oraindik amaterra direnak, afizionatua direnak, edo hasi berria direnak, eta bestetik da presio bat talde horiek pila jartzeko. Ni akordatzen naiz Belze Blues taldean gendela Danbakara aurkezteko, claro. Ba bueno, lehen geratzen zinen lagun batzukin pixka joteko eta ez Danbakara joteko ja ensaiatzen zinen ondo ja beste puntu bat, ja beste maila bat sortzen zinen. Orduan nahi barik lortzen da lehiaketa honekin ontzen bertan aurkeztu dira 25 talde okeres banauz, ba 25 talde horrek nivela hobetu dute. Automatikoki danak, ze danak hasi dira gehiago ensaiatzen, bakarri Danbakara aurkezteko bere lana. Eta oran da, justifikatua baino, beharrezkoa dan gauza bat. Ez urtero egiteko, ez dauka zentzurik, ze urtetik batetik bestera ez da aldatuko panorama, baina hiru edo la urtean behin dena alakoa, bai bai. Ederto, eta zuri epaimaikide moduan, ez dut zugu larrei bustitzea eskatuko, noski, Inigo, baina 24 taldeek izan dira, 25 ez 24 talde hoian, baina zela ikusten duzu, zen moduzko gusta du aurten guen? Jo, bai edizin honetan eta bai ondala bi urtekoan, bai, harrituta gatu naiz, beste behin variedade handixa daulako eta kalitatea be bai, kalitatea izugarria eta jente asko dabilela oso gauza politak egiten, oso gauza interesantiak. Ba bueno, pues ondala 20 urtetik ona referentziak aldatu inela be bai, ezta? Eta bueno, ta dauz beste bueno, pues musika egiteko beste modu batzuk ez len igual, ba modu bakarra san lokal baten elkartu ta 4-5 lagunek edo bakarka edo jotia, ezta? Ta gaur egun pues bueno, praktikamente dozeinak euki dezake etxian home studio edo olako, etxian grabatzeko aukera, eta ordena artxiboak bidali, eta ez dakiz eta edo musika igual ordena gailu zitzeko, ozea, eta hori gartzen da, ba, bueno, ondala transizio bat, ez da, eta jente, bueno, jentia formau dala, obetu dala, ez da, eta demokratizatu dala, bai, hori da. Lehen disko bat grabatzia, maketa bat grabatzia oso garestia zan, ze estudio batera jo bar zinun, diru bat gaztatu, eta instrumento bat, gitarra batek asko balio dau, ampli batek be bai, gaur egun, bueno, diru gutxikin, ordenadore batekin, eta gero batez be bersatilidade hori, pandemia garaian esate baterako, ezta? Batetik bestera artxiboak bidali aldozu eta aldozu ensaiatu Skype baten bidez, osea gaur egun bueno, demokratizatu da teknika, ez? Bai. Leire, zure kasuan Danbakan parte hartu ez duzuin, baina bai musikari eta musikazale moduen galdetze gure dotzu dastak eduki duzun aukeraik Danbakaren 6. edizio honetan parte izena emunda bien taldeak
ezagutzeko, zegiz iritzea duketzun. Mm-hmm. Piskatu diren, azorku eskuseuan. Zer ondo. Eta, bueno, bai, batzuk esautzen ditut, etxekon inguruko lagunak dienak eta batzuk aurkeztu dira, osake horrek postu nau. Eta gero, bai, pasau joaten abe bai, ezagutzen ditut dela parte hartzaile batzuk, baina ez igual ontarako prestatu dauen, bueno, proposamena edo proiektua bera, talde hortatik be kuriosia de punto batekin nau, kontzertutan ikusteko. Eberto, osake, badabuela ez da, Danbakara izena emundu abenak, bakira proiektu, baina Danbakara beste proiektu batekin izena emundu abenak. Bai, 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 edo, bueno, nik ez ditutenak esautu bentsat lehenau. Eta Danbakara probat kanpotik, oso nik barruen bai egon diela, ze iritzea duketzu ekimenan inguruen. Jo, nik uste dela, erakuz lehio bat oso politxa. Justo, bueno, hasi horretik inogokin komentetan egon gare pixkat, baina bebai, ustot badala aukera bat, ez dakit, sariak itxeko edo, ez? Bueno, dagoena maian izen da, pixkat beste talde batzukin, ustot askotan igual, norbera dagoela berien oso zentrauta edo bere estiluan, eta pixkat igual, sentitzen dugula zerbait oso itxixa moduan, dala, ba, gure musika estilua edo, eta, bueno, ez dauko zertan holan izen, eta ustot adibidez Danbaka moduko ekimenako adiela aukera bat, ba hori ez, psikatu zaharetzeko, kontaktuak itxeko, esautzeko beste barik, eta hori oso politxe ezin dike. Eta, bueno, ez talde ba, erakuz lehio bat, usteot, zuzeneko musikai garrantzia hundixa emuteutzena. Eta, bueno, ni pertsonalki gaur egun gauzen momentuan hori eskertzen dut. Ze usteot, bauzela beste modu bateko erakuz lehio batzuk igual indar gehiago dokienako inbertan. Eta usteot, zuzeneko musika hori indartzia bete dagoela ondo. Hor gaina, nik egituko neuke dela profesionalizatzeko lehendabiziko pausua, nola bat esateko, ez? Ni neu hartuta esperientzia propio moduan, ez? Eta talde asko identifikatuak esen dituko dira, ze zuzeneko hoietan, ba, kutxosnetan edo gaztetxietan jotzen duzu zeure ekipuarekin, zeure mikrofonuekin, bakoitzak alda ben neurrian erosi ditxunak, eta Danbaka batean ja daukazu tekniko bat, oza, da, nin lehendabiziko aldiz eukin eban audioteknikari bat ajenua sana, oza, ez ginela gu, ze normalien gu goton gara joten eta batek esaten dago, igo da zu gitarria eta horten maira ditzen duzu holan, ez? Hasi berria zaren dano pasatu gara hortik, eta da lehendabiziko pausua profesionalizatzeko, are gehiago irabazten badozu, ze ja disko bat kaleratzen duzu, oraindik ere profesionalizatzen izatzeko beste maila badago, orduan, bueno, nolait esateko profesionalizazio horretako lehendabiziko pausu bat da, bebai, eta klik hori egitean nik oso importantia dela. Ez da dira bakarrik izan lau laguna artean elkartzeko zerbait, ezik eta, bueno, eske, gure kultura dago jokoan, hor. Argi eta garbi. No, ez da zuna lire, sarian inguruan, nik ontsetor xa rekuerdo epin ematoria, eskero, normalian edo askotan, ez da, pues, zu joten duzun musika estilo, joten duzun taldiak, ez da, kartela konpartin duzun taldiak, eskotan izaten dira, pues, bueno, musika estilo antzeakoak, edo pinin bat, bueno, kontzertu hau da, eta bi talde, pues, bueno, dakoinak koesioa, euren artian edo, ez? Nahi Danbakan lehenengo aldiz guk popa joten gen, ez da, pinin bat, ez da nahi beste igual entzuten ez da guzti. Ez da nol zoikoa, baina hau da, ez da nol zoikoa. Urpilo guzti esakun da, zan, da pinin bat, bueno, gure referentia gorra izan, ez da pop inglesa eta guzti hori, eta ez eusen jarri hartan asko, ez da, hemen baiara mentzeta. Izan zan lehenengotako aldixa, bajo gehela, bueno, pues hemen behola da, ez da, gau hontan, junta egin dira bakarlari hau, gero tal, ze hau, elektroniko egin dagoena, punk musika egiten dagoen nahi, eta ez dakiz eta gaten da kartel bat, como, ala ez, eta bueno, elkarrekin afaldu, eta kamerinoan elkarrekin zeuz, eta hor bai garri geben, intzala, ba, bueno, pues, ezi batzuk zein ziala, ez da, apurtu, eta inkluso prejuizio batzuk, ez, jo, ez que honaik igual egiten dago, eta pentsa egiteko eguria dela, como, igual, ez dutu, popa beti, igual, bueno, pues, letrapi igual txian emozional txoak, ez da, nahi, plan denge honaik, ez dakiz, eta gara, bai, gupatu, estigma, gero realmente, ez da, eta ikusten geben, ba, honaik eta jo, baina zen egota mahoa juk, eta horrek albideratu eskun, gero egual kontzertua jotera, ez da, ba, gure estilo, ba, popa joten ez egin talde batzuki, baina gero gazorda egin nahi zemen arrasteko beste bi punk taldeekin kilometrotan jogeen, elkarrekin fanginan, eta izan zen oso politxe, eta hori sortu zen, Danbakari esker, ez? Oin, are gehiago, nik uste dut hori gertatu daitekela, pues, enkuentro horreik emuten dialako alde batetik, eta hori dago sare sozialen asunto hori, balon dela gogoi urte zeuena, ez da, pues, Bezir dana dela oso, ez, bueno, pues, ni jarretzen zaitut, idazten dut, ez dakiz, eta akzesibilidadea, ez hori nisa, ez orduan, bai, pues, falta egin dau Danbaka bat 2008 lauan, eta bixen. Pues, ez da pelota egitea, bai, Danbaka bat da, ez que benetan zetotzut da, izan da, gauza bat, eta izaten jarraitzen dau, ze oso importantia, eh? Benetan, ez da lehiaketa bat besteria bai. Ez da, gauza asko zetarra atzetik. Zuk esan dako estigma horrek bota, ezi asko hautsi,
sare horiek lortu, esketan bat agaten atzian dagoen lana kulturalki horretek esan dut lehen, ez dut esategatik esan, ba, goimaiako puntuan jarriko neuke, zerbitzu honek egiten daben, ba, ekimenen artian. Ederto, eta gero bestirik ikena aztu da, lehenengo laude diseinotan Elgetako kafe, Espaloia kafean zokixan izan, areto txukuna, eta 2022-tik, eta horten be, Bergarako seminarixoan ingo da, ez tekite antzoki moduan ezoketan dozune leire, eta zeiritzea duketzun. Bai, ba, esko gustetan jat, egisa esan gainera betz da jatoria, leku bat oso politxa, ez tekit, ez da holan leku oso formal bat esango, baina, bueno, badauko, ez, pixkatu jantzuk esan dozun, ba, bueno, puntu profesional hori, ez daukola zertan, ez, formala izan bider dana esangurot publikoa zutik da, ez tekit beste girotxo bat sortzen da, gustot oso leku aproposa dela, bai, Danbaka. Super garrera izan nik hoian, zelako luxua da seminarixoa eukitzea, ezta? Bueno, bixo esan bai. Txiki, esango neuke, Bergarar moduan, Bergaran daukagun musika afizinoa eta egiten ditugun antzerkiak eta bar ikusita txiki geratzen jako geuretat, baina Danbaka bezalako formato bat entzata, zora garrisa, eta bai, bueno, badauka kafe antzoki estilo bat, ezta? Jendia zuteko egon leike, tranquile egon leike, eta orduan, bueno, nik uste dute badala zenatoki poli bat, eta bueno, egundoko ekipua dago bertan, eh? Ez da Bergarako izategati, baina dagoen ekipua, sonido eta iluminazioa izugarrixa. Ados. Eta hoy jarri gaitzen musikari hasi berri baten paperean, eta Danbakan parte hartuko dauen musikari talde baten proiektu baten paperean, eta behin ja pantalla igotzen da, aurkezpen bideoa gorutza doia, eta azten daia zuzenekoa, eta ikusten txosu bospasei kamara, telebista kamara, zuri enfokatzen horrek emungo dau bertigo puntua edo. Horrelez pintzaien, ez da, bueno, gaurkuna etortiak eruan nau, inoiz baino gehiago, Danbakan parte hartzaile bezala egon iltzen ze hortara, ez? Eta nik rekuerdu dago eta egos, oina epaimaikide bezala igual, ez? Nik gara hortan, nik genek isen epaimaikide zeintzu zian. Osa, eneuen, osa, ba, anek isen lehiaketa bazala, ez da, pero finalea iritsi ginen nian, ez dago konpartu ikan finala, oianek Beltzerbruz taldiak intago malenkoriak 2006, da finalean, ja beste presiñotxo bat eguen, jente gaskos begeixo, baina, fangin nian kontzertua jotera zan, hala, que guapo, tio, ez? Bini bat igual gure inozentzia horta tipe bai, ez? Eta orduan, konsejua emun dezakeana, ez da, desde mi humilde experiencia pura da. Eta eskertuko da biena, musikari xe, segura? Eta fan, ondo afaldu, jo, ezautu gentia, eta aztu, ze, kamara nabe da pikin bat, esango dut, ez, hasieran oso ez, baina gero da, disfruta, konzertu normala bezala, pues saiatu, ez, bueno, pues denbora sartzen, material ondo eukitzen, olako sustorik ez eukitzeko, ze, ez dakit, por ejemplo, onzian, ez, euroko edizinuan, ba, hazi eta gitarri da desafinauta, igual horako bi edo iru kasu onzian, ez da. Orduan, etortezatu presiño hori de, ostra, kamarak dauz ez dakiz, oin ezin naiz geratu eta afinaiken hazi edo gitarra aldatu edo tal. Orduan, fan tranquil, ondo prestatu, ingauzak denporaz, eta gero ya, jo, eta jo, beste un normalo den bezala, ez da, beste konzertu den bezala. Ze, epaimaik ediak ez dituzu ikusiko, kamarape horri biliko dira hori eta bera, baina, behitu zuen artian, topau filina, eta jo kontzertua. Bitu bat hori da. Sanu hau baten bizitzeaz, lehiaketia bera behar. Hori da. Ega da, kontzertu finalela aldatzen dela ikuspegi hori, eh? Finalean bai daukazu buruan epaimaia dagoela, finalean bai zoiaz irabaztera, finala ja finala da. Horan badaukazu gring hori, gainera, bueno, saria potentea da, ze garai hartzen da esan moduan, afizionatua zara, aziberria zara, eta disko bat jartzen dutzu muturren aurrian, ez? Baina ega da, lehen abiziko kontzertua nomen, nire kasuan pixka diferentia da, ze ni ja ordurako laurten indoian Euskal Telebistan lanien, eta kamara bat zer zan, banek isen. Baina nire taldeki ez dut uste aserretuko danik, anekdota bat kontatuko bian edo. Bota, eskertzen dien. Azier Elorza abeslaria soinketa irakaslia da, gorputza ziketako irakaslia da, eta normalian txandalak injuten da toki guztitara. Baina Danbakarako bakero batzuk erosi zintxun propio. Telebizinan bakero politxekin agertzeko. Eta geuri pasau jakun zuk esan dozu gitarria desafinauta gaztia, eta guri pasau jakun gitarrakaren soka bat apurtu gingin gu Danbakako kontzertuan. Apurtu gintzen, eta Ibon, gure gitarrista juntzen korriketan kamerinora soka bat enpila eta etorri zen eta aldatu zeban. Eta horre bigauzatarako balio izan zaskun. Hortik aurrera, gure kontzertutan ikasi ginen beti beste gitarra bat eukitzea ia jarritxa, eta zeukun kantu bat prestauta Asierrek eta Bixok eta txiste bat, apurtzen bat zeban zera, sokia, askotan gertatzen zen, zezu blusa joten ginen guk, joten dugu guk, eta orduan bending asko dara, gitarrez jolia direna bakite bendinga da, soka forzatzia goruntz. Orduan bending hori egiten, dara teknika bat, non soka forzatzen duzun, askotan apurtzen dira sokak. Orduan daukagu prestatuta ia txiste batzuk, eta joko bat gure artean, Ibonek gitarri aldatzen daren bitxartean. Eta momentu hortan, ba, Asier nahiko plazak izona dana, horreti da, Beltzerbluz taldeko
abeslarisa eta liderra aurrean, ni ere, nahiz eta atzian egon, telebistan ja laburte ere dela nien, bueno, lasai egon gian bisok, ez nahiz akoratzen exaktamente ze, baina bakit txorra da bat esan gingula, ba, Ibon Juntzan bitxartian soka baten bila. Erra, anekdote. 2006 fan bigara zeuden kasu edan, ez dakit, eta gu galdetze uste dute komeni garri xa dela, zer geratzen da? Belzebluzetik eta uneatik, 2006an tal proiektu izan zineten talde horretatik, zer geraketan da gaur egun? Ba, gaur egun geraketan dira, bueno, norbera gan esperientzia, ez da, esperientzia horreik ez dira, ez dira, ezketan nidako oso presente gara jartako, ozera, ez porkidea urte oso intensua, gogi urte dut zunean, lehenengo aldiz ikindu zunean, hau eta bestia, eta gaina, bueno, pues, plano musikal baten da, geraketan da oso esperientzia politia barruan, eta gaur geraketan dira, harremanak, harremanak, bueno, pues, taldekide izan dian horreikin, bai, esperientzia dian potentiak, hain intensuak, ez da, bertan, bueno, bizitosun jentiakin, dakotzula binkulo bat oso berez izatzen, pasaisa bai uneakoakin, bai malenkoniakin urte gehiago segidu den, da, bueno, ondiok, lagun artean, baina zangotzen, guztot, toian zutanik, han koinzidu, guk kanporaketan koinzidu gehen, batea jo gehen, eta finalian, bai, konokual, bi egunetan, ba, elkarra zautu ginean, eta Ibon gutxitxua ikusi bat, baina Asierre gaur da eguna, eta zurekin bera elkartzen gara ginean, ba, jo, ba, dakula hori, ez, nosune akello apurtxo bat, ez da? Eta ikuso, Five Twisters taldeko Arrasate Harrak, ez da? Erroketan ditugu, erroketan ditugu. Arrasate musikalen ikasenen trompetia, ez da? Eta handik ez eguketan ditune Joseba eta Beñat, taldekideak, eta arein bitartez, jo, trompetiago kosugurekin ez dakizeak, eta bai, joakin da. Eta areikin dagoten harremana, hogei urte berandu baita da, de absoluta hermandad, ez? Eta hola, ikutu eta bizarkatu eta hori geaketan da, hori geaketan da. Eta musikiak emoten dutzu, egual ez da usatzu, egual kirolak eta ez da izan, baina gure kasuan, da hori, emoten dutzu esperientziak, emoten dutzu harremanak, emoten dutzu bizipen batzuk, netako dela, gaur egun naizen Inigo Aguarte ontarako, oso parte importante, oinen hauen aktiboki musikari bezala, baina dagote nire parte importante bada hori, urte horreikian eta Danbakan bueltan, eta urtik urrungo urtetan mobiu zen esperientziatik. Danbakalari hitzei goda, asmatu. Danbakalari, Belzeluz, ofizialki ez da desekin, jarraitzen dugu taldiak bizirik, baina stand-by batean gara, zuen lehen esan da zu oporretan zaretela, gu oporretan baino gara modo avion. Iru, taldean, orain lau pertsona gara, beste bateri jole bat badago, ni profesionalki beste historia batzutan sartutan naizelako, eta momentu baten ezin eban Belzeluzen kompromiso guztiak batut, orain bateria jobiaren, orain nik organua joten dut taldean, ze daukagu aukera taldea juteko organuarekin edo barik, orain beste bateri jole bat daukagu, beraz lau gara. Eta lau horietatik iruk izan ditugu metxikiak duela gutxi, eta guraso dan edo nor badaki, borazkoz begutxeo daukazuela bizitzan, ensaioekin eta kontzertuekin eta ibiltzeko. Asier izan zan lehena, pixkan nagusiago adalako, ja bere alabak nagusia dira, hogei urtetik gora duzkate, orduan Asier bai hasi da orain, berriz ere, bigarren gaztetasun batian edo beste talde batekin joten eta bar. Baina oso argi daukagu, hemendik urte batzura, segurante elkartuko garela berriro. Eta geratu da Belzeluzetik oso ibilbide politxa. Dauzkagu bi disko, daukagu dokumental bat, Carlsberg lehiaketako Espainiako txapeldun izan ginen, eta Memphisen Estatu Batuetan jo ginen munduko txapelketa. Orduan, jo dugu jazaldian, jo dugu Hondarribiko blues jaialdian, Getxoko blues jaialdian, osea, ibilbide potente bat egin dugu, eta hori geratzen jartzu betirako. Eta zuk esan moduan, Danbakalari seioa dara magure bai. Adibidez, Abikem izan zen gure edizioan irabazle eta Abikemeko kantantia dan Mikel Alvarezek gurekin kolaborazioekin ditu bai. Eta hortik sortu zen... Osa, Danbakak batuta eta gauza asko zuela. Era bat. El ciclo de la vida, ez da burbat, Asierrek beste proiektu batekin, eta bere alabak eta bere... Danbakako finalista izan zian, azken goa edizio hortan hori da, ja, ez? Zer politia. Berre, suazta, ez da du, ja. Guazen Neomaken inguruan hitz egitera, Leire, Neomaken, akaso Neomak egatik egitzara ezagun, baina musikari lotuta umetatik ibilizara, Trikiti Pandero irakasle, eta bestein bate kontutan, gainera azken kolaboratzaile moduan be Basabitz, bestiak beste azken kolaborazioen artean Ainhubekin ikusi zaitxugu abesten. Guazen Neomak ezabestera, ze puntutan da besan dugu porretan gazela, baina sekulako ibilbidea inozu duen arte, mendik aurrera zer Neomak idago kixenez. Bueno, da gisa da hori, jantzatu zen bezala, urten erabaki dugu da pixkal lasai hartzia, azkenien urte xente goiez, Neomak hasi aurretik urte asko goiez batera beste proiektu baten elkartu ginelako, orduen jautxuta gingo zen udan,
ondo dakitzuen bezala, suipe, bari, traia. Temporada alta. Bai, hori da. Eta, bueno, azkenien, ba, gauza asko muten dotzu, baina, bueno, ba, kendu, nola baita esateko be bai, ez? Ba, nietako adibidez oso importantia da lagunekin denbora pasetia, etxekuekin, bikotiakin, eta aurten hartu du pixkat, ba, hori, lasaitzeko denporia. Pare bat kontzertu inditzugu iraian, pixkatola oso berezik, zena guretako, bat azarako kobazuluetan eta bestia zaian, espetxian, zabaian barkatu. Eta oso berezik izan di, eta orduan ontsio bai gabiz, ba, bueno, pixkate gauza berezik lantzen eta lanien gabiz, kantu berezekin, ideia berezekin, baina hori, pixkat prozesuaz disfrutatzen eta gauzak lasai hau hartzen. Azkenien, askotan sartzen gare olako, ez, erruera baten gerozta azkarra udoiena, eta hau, eta gero bestia, baina, bueno, pixkat batzutan be erretzeko arriskuak hartzen dago horrek, eta gu dan udauko aparte beste lan bat, eta bueno, beti zen da hobi bat guretzat orduan, lana bihurtu den momentuan, ba, pixkat oreka bilatzen saiatzen, bai, baina, bueno, ondo. Eta, zabaia, ipaitu duzu, markatu mazara. Ez lase, lase. Ez, belze blusek behu egin dakago esperintzantzekoa, marzuten ikon jotzea. Zer da, espetxia. Bai, eta hor dago oso politxe lan anekdota, ba, ze bukatzerakoan kontzertua, eskerrak emunez, bueno, pixkat gazteleraz bebai, ze bertako publikoa egingoa, etzegoen euskaraz ulertzen eta hasierrek esan zen gokena. Bueno, hau da Belzeluz, Oian Begal bateria, Ibon Arrañaga el gitarrista. Gracias por venir. Digo, hostia, gracias por venir, kartelan gare, chaval. No las atenoso, gracias por venir, tío. Bueno, kartelan kontien ikustera, igual auksa, zan eskoatia. A ver, gorra. Baina, suposatzen, zuen kasuan zabaiako espetxe jutia, esan duzu berezitza. Ba, pasa, bai. Bai, ba, joan ginen ostiral baten eta igande arte egon ginen danok buruei bueltaka. Osa, pasadaz, gero kigo, nokera banguekin egoteko, bai, ez dakit oso intensua, esken nion. Bai, eta inga, bueno, lan lotura bat oso berezitza, guai, eta bai, oso politxa izan zen. Eta da, nahi da, esperientzia, guk ez dugu gukera, baina muten dutzu, ere ikin dutzu, ez, ba, espetxian, Memphisen, ez dakit, urte betetze baten, ez dakit, muten dutzu kriston, ez, musikia, ez da, gauza erra da. Eta da, esperientzia, bera, oza, momentuan zaten duzu, joten nabil, ez da berdin jat, zangurot, bai, kontzertua muten etorren, ez baina da, esperientzia, bera, soia, zan egon, ez dakit, eta holako bidai bat indabe, ba, berdin ja, imaginetan dut, ez, jo, ba, joko, baina. Oso majua zan gaina, berakin egin berba hijitu bat esaten, tokame una rumba, anda! No, es que guk blusa jotzen dugu eta gitarristari iban, tokame una rumba, hombre, que tiene una guitarra, digo, es que no sabemos tocar rumba. Eta tipo gero, aserretu intzan gurekin, tokame una rumba, que te cuesta? Digo, que no sabemos tocar rumba, tío. Curioso, curioso. Oso bolitxo. Jarraitzuko dut amakan inguruen, izen be, bueno, zubek gonbidatuta, atzera begiratu bat ezinbestekoa da, eta horrengoan ingo dugu, bueno, atzera begiratu bat ingo dugu, baina kanpora ingo dugu, izen be, arrasateko The Motherfuckers musika taldeak 2008an hartu zabeen parte da bakan, elketan jo zabeen, eta ber, zela gogoratzen da bien eurek, esperientzia. Esto que hostias es? Hauden ginen bile entrevista bat dan bakara jateko. Esan pixkat juntatzen ginen batzutan lokalian doko konsidentzia da, bueno. Hauzen ginen dan bakara fan aurretik, ero aurretik, ez, aurkesteko taldia. Entonces es bastante gracioso. Hala, zeuko muñekera iguala. Mira, bien. Hau, jarri mioso bai? Torbien izin usan hori, ba, enzeretia bezitak atara, zede bat atara, eta gero, ba, denborakin, ikustu. Zuen gozo, ba, gaur egun mogitzen zerpilo bat aldeaz berren jatik, ez, eta kementu da zuela. Egin noiz da, oen dara zemat dut egin horik. Hori, pantzina korbulia, bera? Hogei urte ez dira pasau, bera? Esperez ez. Ez que nien bertan ez dakitzen ma denbora egon ginen jote. Ez dakitzen bost minutu edo bi urte? Ez dakitzen ma urte egon ginen, nio horretzapena nadauko, baina hori. Como los putas motherfucker, joder! Joder, esan dau. Ya, cachis la man. Ego horatzen az, fanitzela gau pasa india kontzertu horreta. Tenkui gauen egun balden hau, deskontrol edo... Zagit, o kontzertu bat ikuste gana ego horatzen, baina. Ego horatzen az, sala autobus baten igorra, bajau, eta hiru aretuan bazkokin gero kontzertua. Egun igualian, eh? Ah, eskiren.
Baja ginen hortik eta bazko taldia jo ginen. Txizna zen autobusa higo, jo, eta autobusetik pirau. Osa, jo, eta pirau inginen. Ze kontzertua jaltzen ginen berandu, osa ginen erenak, beste kontzertuan. Ni oroitzapen hona daukot, kontzert... ba, egisa, osa, oroitzapen hona daukot, baina... Baina, kortanaz, hori, gau pasa india fanitzera, eta kortanaz, autobusan horre, abaroan hartu gainula autobus bat, jungiela autobusian, eta gero kontzertua... Kontzertua beha ondo gontzan. Ba, ez dakit zenbat abesti jogauen, baina... Zenbat egote zen, ordu erdi bat zauen? Ba, igual zako gondanak, ba. Zako gondanazko. Bai, eske, koordinatzen ginen hain ondo, lotu, nik uste dela, ba, lotu ginula igual Danbaka, eta gero urten zan bat pokin jotzeko aukera, Odei entzat beti izan da referente bat moduan Zucker, eta evidentemente kontzertu hori ezin ginen galdu. Orduan, zaben Danbaka lotuta, eta bazko bebai, eta koinziden zaben egun berdina, no? Autobus baten ginen joa alizateko higo jota baxa. Bai, pastilla. Eta gainera, Elgetan zan, Danbaka. Orduan, bazakigun Elgetan ere jendei asko zala mobitzen, orduan, autobusa bebai izan guretzako apoi hori lagunak ekartziena, eta ba, genek izena, ereki. Goeruan publikoa ya gu, porri akaso, Ausian, eta ja, hori. Ba, jenba hori jendia, gero ez dakit zenba jente gerturatu zanara, baina... Bastante... Vamos a la gente, si guste mucho. Bye, era, bye. Bueno, video ahí, guste mucho ahí. I hurt my sense today to see his positive feel. A fucking Sunday pain. The only thing that's real. Penny the lesser all. The old family has stayed. Set to bed to see what's in me. I'll focus on the pain. The only thing that's real. That in the last day hold. The old family has been. What have I become? My sweetest friend. Everyone I know goes away. Try to feel up on the way. Alta San Berzino, cabrón, la contó con yo en letría. Vaya. Cantú geixena que es aquí en letría. Y chingaban, bueno, ingleses, bueno, wechigüeri, asco si no, nada, ves tú. Pues tú que jacuna, ahora es una gente asco que has pensado en la que lo... Ya, una cabrón, que chingue un guía glocalian. Eta odeak esan den moduan, batzutan ez dakugu letria, baina dakugu melodia. Odan, azte ginen grabatzen, eta batzutan zezartzen dugu, ba, jarten moduan, ikusi ginen, begitzen dugu holan elgora, txen duzu holan, txen duzu hau, eta metaz letrak, ia taldena, eta justo jarzan, jonek asena, eta gustatzen jakun letria. Orduan, guten gare sartzen, ba, gutxinez, eukitzeko zentazio bat zelan esango zen letrakin, ja, ez? I see this friend. Everyone I know goes away. Try to feel up on the way. But I remember. Ba, bueno, gero bai, heldu zen momentua hori, bakoitza bai, bere taldia zaukon, eta bueno, saiatu ginen ustot ingabela grabaketa bat hasi ginen, baina ustot hor gelditu zen. Ze ginen, estudizuan bai. Zaukogun justo zuri berriro torretatzen proiektuak, Arkadas Kontrol, berriro, bueno, digamos, denbora bat hartu zinutela, eta gero berriro erabakizuten itzultzia, orduan, Odeiek Arkadas Kontrol egitea irugarren proiektu bat, saia zen. Eta zaukogun grabautan musika, atxagotako estudizuan, nien aukola horre grabaketak erabiltzen ditzea, baina jarraitzen ginen letra barik. Horiek esaten zaben, Odeiek, izagora letrak. Zaten zaben, a ber, faltakako lau letra, sortu enbidiek, grabo enbidia, jumbigare hori orkestera eta ez daukogu denbora, zesun badukutzu ninauko bai bere adirti bode zer disortzen, berak Arkadas Kontrol, nebe zurrendaron dion be aktibo. Bai, bai, zan, zan jaleo bat, pero baki gau nesti. She's the right way. Don't let them try to escape.
apurra desberdine igual, ba, konparatu arkadakin eta ez, ba, basakon bere gauza, baina. Ba, eske, alde horretatik izan niri guztetak atena, ze izan apurra desberdina eta ondo zabe nahetako, baina hori. Azkenean dan ezin jain, zin dut. Bai, eta nik uste dut horporitza zana, garri nahiko pitzu zaukon sormenan, nire zurendaren hau berdina arkadan. Eta ni nagoen igualen boskan, eta zan igual, edan igual, zazten gara pixka fusionatzen, ugazan kontatzera honekin. Revolution! Time is gone by, revolution! Fly United to the end! Zego, baina gorte pare bat hola. Zag, indigak hortan ez oso gustora txenobela kontzertuak eta ze hor bakarrik abestu txenoben eta hor esan, hostia, hau, bakarrik mikrofonakin egotea, dago oso ondo, ze deskontrolekin eta arkadakin beti bajua, bestia, eta guztetan jaten asko horregati, bai, izaten den, hostia, abeslari xa izetia, bai, dago, baina. Nasketarako eta danerako ez hau, zai hau, bai, hotel. Bai. Montetako eta gana, hor, gian, garagardotxe bateraten, ondo goten da. Gaztuak, hilabetero gauza pilo bat erosten, ez, mikrofonoak. Bai, bai. Ni jo banokoen ja parte beste gaztuak, ez dira. Ja, ja, iza. Nik ez dakit, proiektuei buruz badakit ibili ginera, jo ginen, ba, mongaren txosnetan, badaki bukatzen ginen nian joten eta holan, zentzazioa zala politxas, egua zeukogun bebai desgazte bat, ban igual, enbozkagan amar urte, tal. Orduan, zehose berri xa danien, ilusin horrekin hartzen duzu, eta igual hor, marfak eri laun zoen bi urte olako zehose ilusin horrekin sortzen zehose berri xa, desberdina bai daukotzu nian tal desberdintako musikari onak, vale? Osa, zontezaten bestiotan izan garen txarrak, bizen tiduen azbatzutan, ilusin hori hauken itxen tira pixka bat, eta gozatzen gaterako asko musika munduan, ni instrumentuan, ni taldiak, me ulertu hor dut beste batek espadu dedikazin horrek, dedikazin hori emuten, ez? Gero, hartzen modu zuharri, hogei, kortero atxi, danak inklusibilitatea lokalian bakarrik orduak sartzen, dano goiek dire zinio berdinean, ez? Eta orduan nik maderfak esan zentitu nintzen, atzetik, esaten, ostia, hau bekatu da, ostia, doiet. Orduan horrek ilusinio matotzu eta horrek ematotza freskura bat, ensaiatzeko orduan, entzen ginen, pum, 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 eta labestitza, bi minutan atara eta lau. Hori guai. Ba, izan errestasuna, abestiak eta ateratzeko errestasun. Errestasun hori, bai. Zako, bai, guen. Naizta letrak ezin. Claro, de que saben Broken Nose, no era Broken Nose. Broken Nose. Broken Nose and Broken Hair. Broken Nose and Broken Hair. Broken Hair. A ver, sorry. Ya, eta gainera dan bakan eta jendia kantetan. I need time to listen. Bale, zu guazak itzen dira, izan. Baina, gauza bat esango talde horret hartzen ginen eta kasi lehengo saiakeran hodeiek gaitxe zertzen hau. Aki us hartzen mazu beti enkaja gure gundu. Ja, hori bai. Any time to weekend, oza... Any time to weekend. Igual gaur egun... Agun momento del zinde. Gaur egun esango gaur egun alberdina. Let's go eron, bai daude, bale? Let's go eron, zairen, eta ez dakit zegeizeo, eta mairen... Hori... Hori di, bakoitzako gure teknikak ez, imitatzen dugunean... Hori ez dakik gure nikaz, maten dagoen ero ez. Let's go eron, let's go eron, zairen, eta horakoak, hori da, hori hori. Ikusi nabela horrekoan txaketa hori eta ez da izten, gara? Ba, eta nire horre horitu duten arruzko txupa, be? Hor geratzen jata hundi, bale? Ja, beso bat ezan zartzen dut. Ni time tomorrow. Ni time tomorrow, ja. Ni time to listen. Ni time to listen. Zer jolazten, bale? Ni time to listen. Baina ondo dauze, zartzen nola gian, ez dakit zelan, ba, ez dakit zelan elduzan hori jendia, youtubera igozan norbaitzak, nahi ez makik egin zen. Mai eta Space, bale. Mai eta Space. Ah, bai. Space eta to. Mai eta Space ziren Nevado eta Jokin Vitoria, ez da? Portati bat, azu, gurozu Mai Space bat, ero? Eta etxo zangutzu gehiago, horre esan zuztien, ba, jarri bihu Mai Space-an, txala Strummer, eta nahi zein da Strummer, bale? De klaseko kantantian ez izena,
ingurosuna, tío. O sea, en plan, kafiak intazaten, ingurosuna. Ez que igual jatzer da MySpace, da, ez dut erabili bilar, vale? Eta ikusi izala handia usten dagoa dut. Let's go, it's the end. We are the motherfuckers. Motherfuckers. We are motherfuckers. Fuck you, motherfuckers. Fakan idu isa dozunako hain motherfuckers zingo ginen eser ikusi, ez pasan, tapakako bidixuak, eusela hoin pandemia, no, nahiko zaben horbaitxek. Zakina, pandemia gozan, konzertu zua bilatzen zuzkien da zena benik. Ostia, ez pasan tapaka batik, Motherfuckersen eser ez dago, dauz kantuak giak YouTube-en, baina ez dago, ez dago jodirik. Bandan bakar nintako horretarako guai egon zen. Hori nahi nagoen esan bakarrik. Hortxe, The Motherfuckers taldeko Odei Beitia eta Asier Sala. Bueno, atzera begiratu eder bat inda, eta zelan abaltu diek gauzak, eta zelan goratzen dut, barre batzukin ditugu. Leire, zure kasuan, Asier Salakin, agertu kixar ikusi zaitugu. Badi, ez da, musikari referentetako bat, arrasaten. Zelakoa izan da berekin odutza gainean egotea. Bai, ba, joe, bai, Sarakin, bueno, asko lan ez, baina, bueno, igual herri meian eta indienola, bai, konsideru dugu eta kantau izan dugu baina aspaldi xan ez, baina batera. Eta oso ondo, niretako politxena hori da ez, elkartzia, oza, musikak niretako hori dauko, oza, ez dakit, ba, ni adibidez nire kasuan, ba, trikitixa eta pandero joten egonik neomaken, baina adibidez igual etxian trikitixa, ez dut hartzen normalian joteko, ba, gitarria, ez nago, ba, gero joten duzu, ba, Sarakin adibidez, beste estilo guztiz desberdin batetik datorrena, ez dakit, baina badau punto bat hor elkartzen garena, eta nik ustot hori orokorrian musikan oso politxea dela, eta oso ondo beti gota izan dugu barra batzuk, ezek, jazta, nikua, ez te dana. Kusio, jainuekin bai bilizalako, ez da kolaborazioa batzuk, zure proiektuekin bai basabitze fin, baina gero kolaborazio eta zela entolatzen dira, kolaborazioa eta zela entzegatzu proposamena, entzegatzen azoia, zela gauzatzen dira. Bai, bueno, hainuen kasuan, aber, lagunak die, oso, bai, oso talde jatorra da gainera, eta bai, pixkatzen zen lagunarteko zeu zer ba, eurikin, jonekin, berretan esintzen, baleire dira udauko, guztu ko jakun eta jo gainera kantua bera oso beresixa da, esan nahi abe bai, eta nietako ba placer bat izen zen. Eta pixkat hori lokalian elkartu ginen, ba ideiak erakusten hasi jaten, hori guzti zabalik benire proposamenetara, orduan ba ondo guai egon zen horre elkarlan moduko bat bai, pixkat sortzen, bueno, kantua sortuta egon, baina bueno, pixkat ideiekin eta hola. Eta hori, nik gisa hartze dutela pixkat lagunarteko zeu zer bezala, asko gustetan jat, ba, bueno, musikia horokorrian, saltzia, bero bai, zan nahi dut, ba, honekin kanta guztiak egin jugun eterri, super ondo, osea, que, hori, oso ondo eta ontsi beba, hori, joaten az kontzertutara ikusten aldotenian, eta joaten azenetan, ba, abestera begon bidatzen hau, así que oso ondo. Ederto, bai. Ederto. Hori ikusi da usta, demar, fakese atzera begiratu ea itxerak orduen. Komento dugu, ez? Bueno, letrak falta jakiela, baina, bueno, estiloak estilo eta gustuak gustu ondo landutako proiektu bat bai, edo? Bai, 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 eta gano, jozo, musikari esperimentauak, ez da, urte pila bat arrasaten bene, proiektu ezberdin den hende musikarixak, eta gaur egun be hor da bitzenak, ez da, atzenean hori izaten dugu, ez da, proiektu berrixa datoz, ez da, jente berrixa bai urtetan, jente oso ona, baina lehengo, ez dakit, lehenengo dan bakan egon zian horraitxako asko eta asko beste proiektu batzutan dauz, bai egual berro eta piku urte dudako, eta probablemente ez lehengo moko frekuentziakin edo zeakin ez, bai egual, bueno, beste kompromitzu batzu, lana familixak eta bar dako jako, baina hor ikustia ez da, eta jode, hau zan horkua eta jarriketan da bortan, eta ez dakiz, eta ez dakit lehengo ondalagoi urteko bajo berdina dako, eta ez dakiz, eta bueno, hola pitimate, gauza derra dira, ez da? Bai. Bai, bai, horren ikustat baita, gero pitimate zean jazta, leire zuk esan duzunen arira, ba, kolaborazioak, eta ze hortan, gure herrikan ez, ba, Bergara, Arrasate, Oñatin, igual, ba, emundia kondizio batzuk, ez da, edo, herri batzutan, emuten badia kondizio batzuk, ba, lokalak kondizio honetan, ez da, pues, bueno, pues, diru larrei ordaindu gabe, eta joteko estenatokixak baldin badauz, ba, loka hau zabetiz amurra, ez da, eta orduan, pues, ba, ez da la kasualidadia, ba, proiektu eta musikari pila bat urtetan dian lekutan, ba, bueno, pues, horre hausti egutu la polida dagoela, ez da, oinarrizko eta basikoa da, aprobetsatuko oi hartzen hau aldarrik apen hori egiteko. Bergaran lokalak demokratizatu zirenetik, egundokoa izan da, eta oparua, musika negondan suspertze momentua. Amabos turta, maz ez dakit ezaten fetxia, baina esan gano, amabos bat urte daro, ja, goiko deitzen dutzago, goiko estazioko. Lokalak, ja, berriztu zirenetik, klimatizadoria dauke, komuna, garbitzaile bat, arau
basiko batzu dare, barruan ezin da jan, ezin da erre, en fin, bueno, gauza basikoak, eta oso 5 euroko kuota bat hilabetean pagatzen dau pertsona bakoitzak. Eta horrekin kudeatzen da bertako gasto guztiak. Por supuesto, udalaren laguntzarekin. Eta udalaren laguntza hori ezinbestekoa da, herri bateko kultura, eta herri bateko gizartea bera sustatzeko, ze hor daren gaztiak musika egiten ari dian bitartian, ez dare aspertuta banku batean, ba segurante, ba bideokerretik juten, ez? Orduan emotia aisialdirako aukera hori eta gure kultura sustatzeko aukera hori da ezinbestekoa eta horti sortu dira bereziki hiru herri honetan emandalako badagolako laguntza bat betidanik Arrasaten Bergaran eta oinarri eta herriareko saioan aipatzen ginuen guk kultura azitegi edo etxegu lokalak ezinbestekoak dienak Arrasaten Depozgas elkartea, Bergarako ikostasinua, Eltzia Oñatin, ezinbesteko oinarrixak, gero ba usta bai. Oparua izate zen, zarantza gari. Ba, eta gero... Eta gazteak eukitzeko toki bat ere, bai. Zorri ere, rekalkatu nahi, gaur egun ikusten ari gara, albizetan eta bar, bueno, gaztien artean, delinkuentzia juvenileko ora egin da bela, ez dakitza, eta beste, inseguridad ciudadana, agertzen zen beste egunean, inkestetan jendearen... Sensazioak. Sensazio horrek, eta horren, jendia baldin behukazu, proiektu polizio batian bideratuta, eta Danbaka bezalako, ba, balaiak eta bat, hau da, dana dago lotuta. Eta horrek egeran gingo da, gure kalietan, ba, jendia dago, tia, askoz, be, sorion txuago, ez? Bai. Pero movida autogestionada, que está, que es decir, oñatina dibez, ya txistiak, eta nada, movida, beti jaixa, bueno, beti jai horrein atzian, dauz, ez da gizemat, auzo jai batzorde, eta horren atzian, ba, jente bat, gazte jentia, edo, zein gazte jentia bebai, ba, beti, ba, lana egin, eta talde dan eiri, estena tokisa emuten, ez da, ose, grupo hasi berri batek, eukidezake, oñatik baten bentzat, eta, bueno, imaginin do, ez teleko atzuan bebai, ba, estena toki bat, bueno, kontzertua joteko keria, kontzertua jentiakin, eta hola ezten bazara baiak guten dutzuna, basuk esan duzuna lehen, piti bat, baiak nire exigiu ikendu dutzu, jakun zertu alemak dutzu, eta dana doia zera, eta hori. Beste nahi bat txiste bat, bai. Kasetaria nahiz eta objetivamente. Bai. Oñati da, datu objetiboak dira. Realidade bat da. Kalenda izu hartuta, porzentaiak hartuta, jai gehien daukazuen herri zara, herri bakarra munduan, no joentzun gauzo. Munduan, bixamone eguna ospatzen da benan. Herri mundu osoan ez dago beste herririk. Brasileko Sanbadromoa, Iruñako Sanferminak, hemen bixamona eguna. Eta beraz, auzo bakoitzean, ba, jaietako, txanda, pizgarrietako bat, musika kontzertua badie, eta antolatzen die. Eta alde horretatik bebai, musika saliok, badaukau, zer eskertu. Baina pasada bada, urriti, zamaiatzetik urrira daukotzuen. Gora, oinatik hau palonia. Bestetik, eta, bueno, hau, Danbakaz bideopodcasta da, eta Danbakaren bueltan nola ez, hitzegin dugu, hainbat ikuspegitatik, baina badaukau asmoa beste musika arlu, oza, musika arlu, kontu ninguruen behitze egiteko. Eta, bai gaineratzi du nahi dutzuetena da, parekidetasun eza agertoki gainien bebai, ez da? Bai, musikari xeren dago gizunez, baina baitxa, atzean, oielaren atzean lanean dabitzenak. Zuk, Leire, zer zinio duketzu? Musika bizi dauen, gauzako betu die, ez zeiritze duketzu horren inguruen? Bueno, seguramente igual, osuek igual lehenautik asesariela eta hola ikusiko zuek gauzak hobetu diela. Egisa da guk, bueno, neomaken kasuan adibidez, ez dut bizi izan nio oso zerra arrotza bezala, zazpiumakun magotea ontza gainean, oso guztiz kontrakua. De hecho, hola ez balitz, ez litzako berdina izango nik uste dut. Baina, argi dau, gaur egun ondiokan espazio asko dauzela rebizatzekoak, nahiz tain dala gutxi entzun ditugun hori ez dala holan, eta guen, horberak ikusiko dago ikustia gure dagoena. Eta nik uste dut badagoela beste zeu zerro bai, askotan betzen dutena, pixka tarrizkutxo eritze jatela mugatzia kopurura edo, ez? Presentzia bat, gaur egun jaba da zemakumeak, bai, esatuzu, bai, guai, obviamente, behar ditugu, eta eske hor gauz gainera, ez da, ez? Justo lehen komentatzen hon garena, topa un bio, emakumeak, ba gauz, ez? Berdia, gara, baina, bai, igual plaza hori ez dugu hartu, ez jako emun, bueno, horre itxiko, baina gero nik uste dut dala oso importantia errebizatzia jarrerak adibidez, ez? Beste gauza asko dauz egoteko be moduak dauzela eta hor ondion balan asko dugu itxeko. Eta nina oso konstiente, estenatoki batera egotzen azen momentuan zelan egotzen azen, zelan ikusten ditudan banire hainbat lagun, igual gizonezkoa dienak, eta bueno, uste dut hor gauza asko da zela rebizatzeko, bai espazioak hartu eta zelan hartzen ditugun bai. Amaztegi zuek zela bizitu zuen, baina... Bai, lehen ibilia komentu egin pintxoat hori ez, bueno, bilakaera, ez da urtietan, eta bueno, nahiz eta Danbakak beti bariedadia erakutzi izan dauen, bai, igual lehen egotea beharren edizinuan eta basala, pitin bate... estandarre zea basala lau edo mutil, gitarra eta bajoakin, ez? Eta, bueno, eta estilos berriñak, igual, izan behar zirtzenak.
Baina emakumeak oso presentzia gutxi bauzen talde ematenek, idiak zianak ez, baina ez dakiko aiz, nik oinatiko panoraman adibidez guk euki dugu, baina nire gelakide izan da txikitatik nahiara urzelai, sospetxosoz taldeko adelarisa, eta gaur egun larru beltzakeko, osea, ez? Eta urtietan izan da, ba, emakume bakarrenetakoa, musika lokaletako buelta hortan ez da. Baina urtien poderioz, ba hori, eske askotan da, bai referentiak, jente batek kriston lan egin jauelako hor, bai referentiak hartu nian momentuan, bai ikusten duzu zela urteten dan, ez da? Eta lehen leirekin komentetzen gen hori, ez da, igual ondela 8 urte, 10, ez dakit, bueno, inkluso 6, ba huela pijimat hori, ez, ba ez dakit, oine, bai maiki deze hortatik, ez, bai tal, eta bermatu behar dugu emakumearen presentzia hor, eta engutenean bermatze hori izango zela, jo, emakume batzuk sartu inbeako ditugu horrez. Poa betetzea, ez da? Bai, eta gebitzen komentatzen, jo, oin, azkenengo, bueno, ontxe inan selekzio hontan edo, eske bermatu ez, eske ja hor dauz, eta, eta lekua hor dauz, eta inok ez da duen behar esfortzurik, esango, eske hori aldatu behar dala, ez da? Bai. Eta dabele, dabitza emakume pila bat, gauza superinteresantekien, superpolitiak, eta hori, baina gauza asko, hori, ba, errebisa hon bidiala, ez da? Bai. Igor, hausnartuko neuke, ez dakit datu egol zu daukazu, Jokin, oita bost talde, oita lau talde. Alkestu dira, talde horietatik zenbat diran mutikiez osatutakoak eta zenbat neskak, ez dakit dauzkagun... Datu zehatza ez dauko, baina esango neuke, emakumezkoen presentzia 6-7 proiektutan badauela, uneko 50-ra ez daltzen. Horda, uneko 20 bat. Hori da, orduan, gaztean, bueno, ez da... Hori gara altitea horretu zuen, Euskal Herriko ikuspegi txea. Kompetentziari buruz hitz egin arren, ez da sekretua gaztea irratian lan egiten dudala, eta orduan, hor, egundoko lana egin dugu urte askotan, eta egundoko Eusko Jaurlaritzarekin gainera, urren, obsesio horrekin, ez? Hau da, parekidetasun hori lortzea, ez orain, 20 urte daroia ja irratian lan egiten, eta orain dela 20 urte, orain dik ere panorama, zuk esan moduan, okerragoa zen. Bueno, okerragoa edo... desorekatua ba. Bai. Eta hemen dago fenomenoak oso kuriosua dana, ezta? Batetik, ezin jako egotzi bakarrik musika industriari kontu hau, baizik eta gizarteari berari. Hau da, ez da musika industria daukan problema bat, baizik eta gizartetik datorrena. Danbaka da horren adierazle. Danbakak iriki du, danbakak ez du inor diskriminatu edo inor oztopatu, baina zergatik 24 eta aldietatik bakarrik 45 ziandaren emakumezkoak. Ni musika irakasle izan naiz, bateria erakutsi dut musika hemen bertan, goienan Atxabaltan, Eskoitzan, Solaluzen eta Oñatin. Eta gauza kuriosoa gertatzen da txiki-txikitatik, eta hor dago gakoa. Txiki-txikitatik generoka segregatuta dauden instrumentuak. Hau da, piano edo violin irakasle bat ekartzen bazuena, esango dut 1980 baino gehiago neskak direla. Pianoa edo gitarra edo violina jotzen dutenak. Ni bateria irakaslea nintzanez, neskak banitu, neskatilatxuak etortzen ziren bai, baina gehienak mutikiak ziren. Eta estigma horiek, oraindik gizartea dituztenak, adio dantzarekin gertatzen dena, zuri juten zara baleta egitera eta baletera juten baldin bazera, ia dana dira emakumezkoak, eta mutikien bat edo beste dago, eta gainera kuadriakoak edo eskolakoak edo institutukoak esango zuela, inkluso zure orientazio sexuala baldintzatuta dagola, baleta aukeratu duzulako. Beitu zet inozoa den gizartea. Azke, baleta imazu orduan ja homoseksuala zara iba la letxe, edo ez, edo bai, edo zuri zein importa jatzun horrekin oheratzen ezen, niri baleta gutatzen jat, bai edo ez, piano hau, bai edo ez, orduan, txiki-txikitatik ja, segregatzen goi ez. Orduan, oinarrian, afisionatuen maian, egundoko desoreka dago, baina gauza kurioso da gertatzen da. Geroz eta profesionalizatuagorako maiara jun, geroz eta maia altuagora jun, bapatian, zuk esan moduan berez, nibelatzen hasten da, orekatzen hasten da kontua. Eta gazteako zerrendara joatea besterik ez dago hori konprobatzeko. Momentu honetan Euskal Herriko zerrenda referente bat aipatzearren, ez da ni gaztean lan egiten dudalako, baina gazte izan daike bietako bat, ez? Bueno, ato gazte hartzen baduzu, 50 kantu dare. 50 kantu horietatik erdia, emakumea dira. Eta guk gaztean ez dugu egin esfortzu bat zenbatzen ibindie kalkuladori hartzen aberz daren 14 edo dauden 15. Eske berez sortzen dan zerbait da, orekatzen doialako. Eta Euskal Herritik kanpo joeten bazara, adibidez, estatu mailan, ba 40 printzipalesen zerrenda izan daiteke referente bat, ez? Top bosta hart dezagun. Ointzen gaur begiratuta, ez? Edo azte honetan zen, hortan lan egiten dudan ez astero, evidentemente beti gaztean begiratu behar zu kompetentzia nola dijoan. Top bosta hartuta, momentu honetan lehendabiziko postan dago Kapo, dala Kolombiako artista bat. Eta ja, bigarrena, badago ja emakumea, Karol G, Si antes te hubiera conocido erekin. Hirugarrena, Ana Mena dago ja, Karita Tristerekin. Gero berriz ere dago beste gizonesko bat. Eta ja, bosgarren postuan, berriz ere Rosalia. Hau da, joe, top bostean hartzen dazu eta ja, horreka badago.
Zato zu, guazen nazio artera. Eta hartzen duzu Billboard. Billboard da, orain arte, nazio artean egondan zerrendarik importantena. Lehendabiziko postuan dago Morgan Wallen. Bigarren postuan, ja, dator Miley Cyrus, Taylor Swift eta SZA, irurak bat abestien atzetik, gero dator The Weeknd, David Guetta, Coldplay, olakoak, eta gero berriz ere, hau da, atzen zara zenbatzen eta esan duzu, joder, dago, oreka bat, edo Spotify atzen duzu, eta udako kanturik entzunenak, aurten, 2024, Espainia hartuta, lagin bezala, pixkat, Euskal Herretik urten da lagin pixkat potentia hartuta. Zein da gehien entzun dena, lehendabiziko postuan Lola Indigo, La Reina, bigarren postuan dago Karol G, si antes te hubiera conocido, gero dago Quevedo, dago Bizarrap, eta gero berriz dator Shakira, soltera kantuarekin. Orduan, hartzen dituzun, referente guztiak, ja, goimaian hartzen bazara, adibidez aurrekoan Forbesek kaleratzen zeban, zeintzuk izan dira munduko artistarik ordain duenak. Lehendabiziko postuan dago Kanye West eta The Weeknd, dira la birrapero estatu batuar, milioi, edo piko milioi, magane jatzen dute urtean, eta hirugarren eta laugarren postuan, berriz ere orekatzen da, emakumezkoa datoz, Taylor Swift, egon dala Madrien duela gutxi, bai, eta Rosalía. Momentu honetan, lau horiek dira, diru gehien mugitzen duten artistak. Orduan, geroz eta profesionalizatuago edo goimaiara jun, oreka hori berez sortzen da, eta orduan, oinarrian dagoen problema, musika eskoletatik hasita, hemen gure inguruan ikusiko dugu, dudan baken bertan, bai, ikusi dugu, hogeita bost taldetik, bost bakarri direla emakumezkoa direnak, hor dago gakoa. Eta nik ustot hor dagola incidentzia hori. Hori agertokiari dagokionez, baina bialaren atzean sustatzaile, manager, soinu teknikari hor bai izango honek, nik oso, irudi oso leku txikixa daukete aztertzeko, baina hor bai dela gizonezkoak nagusi diela, eta hor askotan agindu hortik egiten dela, ez? Edo? Bai. Ez hasi dagutzuzuk. Bai, nik uste baietz. Piskat, zuk esan duzu nahi lotuta ados nahu zentzu baten, bori, segregazio hori txikitatik itxen dela, baina nik ustot esan duzu bezala, azkenian hau, oza, arazo, danun arazoa da, eta esan nahi dut, gizartian arazoa da, musika da, eta holtza zehazkinetako da erakusleio bat, dana, ez dakit, multiplika gutxen dana, ez dakit zelan esan ez, askoz intensua da dana holtza baten gainean, bai ona, bai txarra, orduan, zuri txikitatik erakutsi bat dutzu, eta nik ustot pixkaldotuta doiala, bai bez pianua, ni pianora bideratu binabela, eta nire bi nebak, ba, bajua jotzera dibidez, dana jarrerekin lotuta doia, oza, zein da nire papela gizartian, ez? Ba, formalegotia, lasai, txintxo, ondo, enbiosuna ondo egin, bi aldiz pentsau dana doi hortik lotuta, orduen, bai ustez gero ja industria musikala sartzen danean, eta hori ja sartzen diela beste interes batzuk, eta gaur egun be, saltzen da buena pixkat, oza, hor, arriskutsua pentsetan jandiria askotan, esan duten alen pixkatzen baki horreitara mugatzia, oza, ez dut uste hori da nigero realidadia. Ados. Bai, eta hori niri pasau jaten, ni pianoa joten, ban, txikitan. Eta institutu honetan ezake, ezke, zu mariko jasara, zate zostea. Eta momentu batean, nebire buruari galdetzen zen, bai, igual bai? Osea, baitu ze tontoke isa dan, igual bai, eta berdin jat, gustatzen jatzu mutiak, oneskako, bixak, hori zure inori ez dutza zu esplika behar norekin oheratzen zanen, baina zebre buruari galdetzia, ia mutiak gustatzen jatzu nala ez, pianoa jotzen. Pianoa jotzen gatik, porque zu galdotza zebre buruari galdetu, bueno, ba, seksualki edo zer atraitza dutzen, baina pianoak ze ikusiri dauka horrekin. Horban baitu ze txorradatan jartzen garen, eta oraindik ere, hor problema handi xa dago, eta hortik gero, bestia segitza da, adibidez, bakarlariak, Euskal Herrian gauza kurioso bat dago. Bakarlari emakumezko gehiago dago mutilak baino. Hori horretan hori holan da, adibidez, Ola Jaintzi Arte, daukagu Ola Salvador, Idoia Zurmendi, Izaro Andres, pilo bat. Baina gero, hoiekin taularatzen diranak, eurak dira liderrak, eurak dira abeslaria, baina atzian dauden musikariak, gehienak gizonezkoak dira. Ados, nioz, esan bizinioz. Ba, ez, beste barik, pijimat, haue, bueno, eta Larry Fatia gure izan barik, gaitik, baina dala tema, duztote, reedukazio tema badala, ez, azkenean, elduok, ez, guk responsabilitateak gure semea labak, eta musikan hasiko dira, edo ez, baina, bueno, emengo gizartu entako zei izango dira, ez da, eta ojala gero musiki joten bau eta danbakan parte hartzen bau, eta guetan batzeiko egin joan, ez, baina dala, hori, ez, duztot, bai, ba, rebisa ubigarela, lehen esan duguna, rebisa ubigarela konstantemente, zen nire gatzen ean, bueno, pues, denborak aldaketan da gazen einean, ez da, bosia, eldua garenean, askotan, nire pegai, nahi zitzailea, ez da, gizarte zitzailea, ofizio, ez da, askotan, te piensas que lo sabes todo, zure esperientziatik, ez da, esto, lo otro, baina hau aldaketan doia, ez da, eta askotan, generazio barrixak erakusten dutze, ostia, pues igual oin ez da hola, eta oin igual, toka eixat entzun, eta ikustia, eta pikimatori, ez da,
Eta, bueno, revisetia, ez, ikimat, berriro dana, ez da denborak aldaketan doia zen einean, eta musika industria baita aldaketan doia einean, ba, ikustia bebai pilintxoa zen muten dan, eta hori, pues, bai, ba, bueno, pues, mai gainera getia, eta... Neko nuke egituz, ez sekula paralelismoa jartzearen guk maketea lehiak eta egiten dugu gaztean, eta badauka danbakarekin antzeko eta zuran dia, ez, azken batean da, lehiak eta berbera, oda puntxean, eta esan oinarri moduan, pasake, danbaka badago zentratut noski Goienako komarkan eta maketa lehiaketa Euskal Herri osora. Eta noiz edo noiz egotzi izan dozku, jarri barko gingula kupo bat emakumeetak gizonezkoen artean, baina kontuz horrekin. Hori oso peligrosua da, zenik askotan hitz egin dut emakumezko musikariekin, eta bi edo hiru kontzeptu da dero oso arriskutsua direna. Batetik oso paternalista eta matxista izan leike, arri, jartzea kupo bat esateko, bueno, zu emakumea zarenez eta zure kabuz ezarenez oraino iritsiko, gizonezkoek egiten duguna, zuri bentaja bat emango dizut eta ume txiki da bezala hemen utziko dizut karamelo bat. Hori izan leike oso peligrosoa ikuspuntu hori. Bigarren ikuspuntua izan leike alderantzizkoa orain gertatzen ari zaiguna Topostean emakumezko gehiago dago gizonezkoa baino. Kupo hori jarri beharko bagendu, bi emakume kaleratu beharko genituzke, bi gizonezko jartzeko, kupo horretan sartzeko. Ordan bi emakume kanpora joan behar dira gizonezkoa sartzeko, kopuru hori eusteko. Eta beste gauza bat, gaur egun nor den ausartzen da esatera nor den emakume eta nor den gizon, zer da genero bat. Hau da, badao jende ez binarioa, badao jende multigeneroa. Orduan, emakumezkoei emango diogu pasu, bale, nik zedak izu emakumezkoa zaren edo ez, oso sentitzen dozu. Orduan, klaro, hiru kontzeptu horiekin, arrisku handia izan leike... Bai, nik horra puntu bat bai, ez neguke gureko itxia berizketa hori, nik uste dut, eta holan betzen dago, dala gizonak eta gorpuz desidentiak, oza, zuk privilegio bat dauketzu egoteko estenatoki gainean edo ez. Oza, hori guztu dala berizketa. Bai, burrago kontua. Bai, nik hor, gizon, bueno, musika sale eta musikari, gaur, bueno, gaur, bueno, bagabit behagertu gisa ezagutzen, eta argi eta garbi gehiago redukau, eta askotan behar desikazetik beba dau, plaza hartu, baina nola hartzetik, eta seguramente, bueno, abeslari, musikari xe, referentzialtasun bat badauki, eta orduen asko zainu biharreko kontua da, baina jauzi barik uste dut, guaismo azaleko baten, kupo bat betetzeko behar hortatik, musikari moduen balorau eta mezua oso ondo elarazteko jakin behar da, oza, gauza asko die, seguramente ondion be, gizonezkok be, identifikatu bari ditugunak, eta hortan uste dut, jarrera kontua dela, bezitzen besterik bat kontua. Baina uste dut, kupo hori, que se va a dejar de hablar, kupo horretaz, esango dut, si se habla un momentu baten ez da, esu gizatzen, aioko ala momentu bat zeinetan, bueno, pues es que hori litzake, naturala. Zaten zein lehire, ez da? Ez que emakumeak hor gauz, eta ja begirada hori aldatuko da. Musika klasikoan hori gertatzen ari da, dibidez Euskadiko Orkestaintza da dut, ze gertutasuna dauka, musika klasikoan behi bilitzako nahizelako, eta horten ezagutzen du jentia, garai baten, eta orkesta gehienetan ikusten zen, gizonezkoak ziren ia gehienak, orkesta klasikoari buruz ari niz, ez? Eta ia zuzendaririk etzan ikusten emakumezkoak, poliki-poliki hasi dira zuzendariren bat edo beste ikusten gira emakumeakoa direnak, baina orkestan gauza bitxi bat gertatzen ari da. Garai bateko gizonak jubilatzen hasi dira, biolin jolea gehienak, ze orkesta sinfoniko batean gehien dagoen instrumentua soka da, biolina, biola eta txeloa. Orduan, jubilatzen ari diren enean, jende berria sartzen ari da. Jende berria sartzen denean, musika eskolan gehienak emakumezkoa dira, ne biolina jotzen dutena, automatikoki sartzen ari dira emakumezko gehiago, hau da, 40 urtetik berako musikari berriak Euskadiko Orkestan gehienak emakumezkoa dira, 40 urtetik gora, denak gizonezkoak. Orduan, horrek esan edu, generazio aldaketa badagoela, ia automatizatuta datorrena, hor geratzen den bigarren pausua da zergatik izan behar duten emakumezkoa biolina eta tamborra joten dabenak gizona, eta hor dago pixka bat oraindik aldaketa egin behar dena. Oñatiko banda nahi osoen bombardinoa joten da, bombardinoa instrumento, beti asoziau da, nagoen, bizitxak eta beti da, dauz bi neska, amazazpita, emeretz urteko bi neska, oza, bueno, pues, ez da betzela, aldaketa hori izan. Eta seguro, ezagutuko dugula, naturalean egin gara aldaketa. Baina bi referente dira, eta kupua bete behar izan bada gure eta holan, eta momentu baten hola izan bihar bada, eta horrek mire, oza, balio izan bada referentiak egoteko, ba, egual bai, konstienti izan bigare, ez egite estu inguru batzutan, hola izan bihar izan dela momentu batzutan. Ba, bueno, ustot zeo zer kontu izan biharrekoa dela, baina balio badau, gero referentiak eukitzeko bertan be, ba, egual prestegon bigare, Ez da gai errexa. Eta mazmua batzuk usta, danbakan inguruan hitz egiteko, baina beste kontu batzuk hitz egiteko, ustot parekitasunan esaren inguruan nahiko argi dauela orain gozbe, baina, bueno, hobetu bai badala, eta ber ikusiko, 2048ko danbakan, aber zelan, zezendan egoeria.
atzera begiratutxo bat egingo dugu oiguen bebai, Danbakan atzera fango gara, hain justu be, ba, nire eskeratola duketen Inigo Ugartek uneak inparte hartu zaueneko bidixotxo bat badoko gurako prest, haber zelan ikusten duzun zure buru baino. Ia eta seiko Danbakan. Da, bi urte eta erdi inguru hola. Musikia guztatxeak unda hori, hasi ginen berbetan apurua da Joseba eta Bixok, eta jo, esan gaien, grupu bat ingu, zeatik ez, eta hori, eta... Bueno, bueno. Etxe horrazkera, eh? Bekusten zertxu, nire barrenea. Jo, autotune, gorduan. Autotune barik, eh? Egun horretan parera zirekin? Ez. Beste baten, hori da beste taldiakin. Ah, beste taldiakin. Ba, beste hain. Zure malenko nire. Bai, hori da. Horra zen zin jai. Ez. Ah, baina ez denen, porque tampoco... Da, tonto la historia, este grupo. Kontezu, kontezu, hama ez ez. Hau, eta para izeko, ez ez loke. Hau da, nire hauen bateixiak induda baten, zeharro bat erreta. Mundu, kuzo? Beatles, eta horra hitz, puta da, razitaka. Hori ezin du gizan nahi zaila. Hori ezin du gizan nahi zaila. Hori ezin du gizan nahi zaila. Tuk, vamos a hacer un grupo, rogolakoan. Gaur beste talde finalistak konzertu eskeniko dizuegu. Jo tamik eteo kaze. Nahi justu. Hora, hola saizu saiz. Ba, ba, que guai. Como buen colega, no músico, usted el bajo, tío. Asi besterik ez egin. Mejor amigo del músico, bajo. Vale, eta hoxe ya malenkoniarekin. Hoxe ya malenkoniarekin, eta 2006 beba ez da? Hori da, hori da. Osa... Hemen koinzidu geben, ez da idan finala edo ez da... Ez da... Igual, fama. Finalak eta... Finala, finalizak. Baina, kanporaketan beba eta jogin joan. Abaitxa? Bai, hori eta abitxan erdi, bai. Iduro jogean egun igualean. Abai, kanporaketa... Kanporaketako kontzurak... Bai, bakarlarixa ez. Match, zuala, tipo hau ezbetako hau. No. Iru taldiok, gero justo egun igualeguak izan ginen. Bai, bai, bai. Eta zapatala, entzun dutxena. Eta... Bai, jo, ba. Egorri nahi, eta dela egontan, gebitzela, askotan goberatzen zara ez da, pues, momentuak, baina un poco la banda sonora del lugar, ez? Eta Music eta talde... Music eta den diskoak, hori markagozkuna pila, eta elgetara igoten daula dakot, beti elgetako ze hortan, hori eta Musicen diskoan zehar horra jau, eta igoten ginen, supermotibau, igoten ginen, zangotu bi aldiz igo ginen lako, ez da, pues, no? Bueno, nire geixotan, porque igual uneak beste egun bat, zuitzez, ba, ja, borde... Eta bakana, el gorriba, ez da, ez da, eta rostira, amaika proiektu. Eta zan, eta hor, bai, bai, bai. Bakalari, grabatu bat, hasi dituzu bilu. Bilu, ja. Hori, cinturón negro, enten. Kontxin komentatzen ari egin gina, flipantia dena. Hemen danbaka ez. Bat ingin gula, hori, Belzebusek, Malentono, eta Bikemek, eta gero justo iruta derrek izan ziren. Egun horretak iruta horrek, final era jo. Ni eso, bai, eso. Bai, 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 bai. Ordua maila ulertzeko gau bakotzeko lau talde ziela, bai. Edo maila hau dago. Laugarren izan san match, hau san hor lan aiten hemen gorka izan daukan. Bai, bai, finalista kitu talde gokerlari bat hola. Jo, matxura talde bat daukan, baina bakarka, matxura talde bat parte hartu eben, namakan. Ordean match san bakarlari bezala. Noan konzentratuta eta ni ez. Bai. Bai, gisa da, jo, egunian bertan ez dozula disfrutatzen beste taldietaz. Hau da, yeah. Beste egunetan bai, yeah. Baina zuk fotzia tokatzen jatzen egunian ez. Guk zuena, bezkik, guk ari gugual ez tegi lehenau jogu geneo, baina nik zuen eman dixakin, jo, gure zen jota komple jauta, baina zenean, bo, nien egon jota komple jauta. Honek urte gehiago gehiagoazen aurreko danbakan parte hartuta, baina nita handoni, honek baino beste iruda Rober, Aitor eta Goitia baino, bost bat urte gaztetxua gara, eta nik, jo, ezke, aurreko urtik igartezan beha, hasi barri xa gina, baina igual bi urte eta erdi goia zen, noian nik itxarria joten da ordan,
gero ikusten den igual zuek joten con un esto bai este tabla batzute bai Ibon da hombre bendiñak eta sea ta gor sol hostia si yo el fa no me sale muy el rollo hori esta qué guay Ibon bereziki hain ez da garai hartan san de ba hoienan segurante egondan gitarristarik honena momentu horta han gehia egongo dira baina momentu horta Ibon izan da bai Aitor Gorosabel len irakasle. Osea, Aitor Gorosabelek ikasi dau Ibonekin gitarria joten. Ba, horretan bueno, oso goimaiako gitarista bazan, guk egundoko sorte zuekin. Osea, que ezin duzu konparatu justu Ibonekin. Eixa, gero gainontzekoa be geunkula ja baje handixa se talde askotan eta ja toki askotan ibiltzeko adinen gu. Eta taula asko ja zapaldutakoa, ni ja orduan txe ba hori telebistan eta antzerki lanetan orduan estenatokia etzan. Hori da, zuetako beste etxea zan, habitat naturala. Era berian, generaik esan, klima bat oso errespetuzko, ozea, eskio dut zuekin, eta zuek jarretan zan, zegoen, ja, ze bat, rodaje bat, guzti hori, eta gol gaztetxuak izanik eta beste hori, eta joe, ba, esatu, joe, ba, ke guapot, mazpilin bat, kolaborazio, kolaborazio, rollo bat. Belze blues dauko. Hombre, belze blues, betxe hortzen. Ibonek gitarria purtu aurretik. Claro, soki apurtzu. Hemen izan. Bueno, gitarriz bai. Amen, bai, hemen izan zan. Betxi unidor hor gazte nahuen, Garai hartan. Ahi behantzea, hau beha, ondo mantendu egite. Bai. Non sinatu bida, oian. Bai. Ara. Bai. Que buena. Hombre, claro, blues, eta orain ere bai, blues musika baseuan, eta jarraitzen da, uzak dut, zoralu zen blues zeio bat, azte lupek hotxak. Bai, bai, zuek baiarako blues, ez dakit nola zan, tokia, baina gira da, zara musika mota bat, geure kasuan be bai, ez ezaguna, garai hartako da, baka, nolain dela hogei urte, non gehienok roka gustatzen zan hemen, horregun badago musika abaniko zabalaba, hori be, irratixan antzematen dugu gaztean, bat zirudien euskal musika egiteko bakarrik rock alzin dira egin, egotriki pixa. Gaur egun edo zer gauza egin zain da. Eta zabaldu da, bai, zabaldu bat bat musika mota. Eta gotzak oso jo, iruro kantaik ezin dira, eta korillo. Iruro musika zola eta ipatzen dutakoa gara, ortoian kantatutakoa, gordon, bagentun pixkate. Horretako. Super grupo, zela gore, super band. Naik itean denean, alo, Traveling Wilburiz, eta horrein moan, ez? Hombre, Asierretik gure aldeia bada, baina ondo gabe zuzuan asier zen guk egite dagoak ikon. Ba, egite da finatzen ginen. Eta gero, hori gertu, hor iruko ate moruen, baina finalien, gero, aixiak bezak. Ba, gaur egun bebai, iru formatu dauzka beltze luzek. Hau da, formatu basikoa, esan dutu da moduan, noen gaur egun, bueno, ez dan bai egon arren, ni ezin ez bateri jole izan, nire handi da gatik ezin dudalako. Piano bat edo organo bat gehitzen dutzagun nina gonean, eta ja, presupuesto handiago dago nean, edo eszenatoki handiago dago nean, aize laukote batekin goiaz, trombon eta bisakso. Horan ja da, ba, blues, ulertzeko pixkate Blues Brothersen sonidoarekin ez, blues americano gehiago Big Bandetik ertuago, eta ja beste enpaketekin, bara, zake gara hor ja fun bar gara, 8 pertsona, pues ja infrastruktura, logistika handiagoa behar da, eta bat. Baina, hori, ez da, Ibon, baina, zuik uste da, baina Ibonekin berezik igual flipaugen gitarra jole bezala, eta Ibon da spektakulo. Gara jortan nien, eskibirra Ibonen ezauketan, eta gero, Ibonen arira, ez, zaten, ba, estiga Ibon, eta ez da, ez da, pasa honen debatu ja, didio, didio, ikusten. Bera referentia zidio, Erdogan izan da, eta... Kusi gana, atzien dagoena grabatzen hasi erzala da. Bai, Sala grabatzen da bil, bai. Osa, beran parte hartu zaben eta... Bai, bai, grabatzen da behiena sala da. Bidan bakan zuzale, eh? Zeraiz, baina sekula ez dakik. Ja, ez dakitu zetan, baina... Bai, dan bakan no zuzale. Bueno, dan bakaren beste... Eztu kolatera bat izan zen gero... Ze hona, bai. Belzer luzekin zeba, la 2007 kilometroako kantua. Ah, bale. Eta hori izan zen bebai, ba, mendik egiten zan luzte. Dan baka... Bai, ezke gero jode, azkortu, muntzak, ez dakitzu realmente dut, baina bai, hor sariak geratzen dira, ez da, eta ez dena isuak, bai. Ni daukat horren nidan bakako kamiseti etxien. Leleko behar izan dut, bai, ez horrek, bihotzarena, bale, eta horretaz beste, da, atara ditugu hiru, eta lehengua izan zen, astorekin eta atarako eta nua superteknikoa, bigarna bihotzana, superpolitxa. Bat zen, bat da bihotzana, eta bezia da hemen gorrixa daukana, bai, ez da. Kamizet ez nabitzen hori, ez da. Zela ikusi dozu ez horren buruak, uneak okide moduan, eta... Ni gazte. Bai. Nola, zela pasatzen urtiek, ez da. Bai. Gazte, baina, bueno, bai, ez que, horretzamena oso presente, eta bai, baina bai, inozentzia ze hori ez,
Bai, gustora, gustora. Eske gaur feelinga, jo musika jotea gauza derra da, baina musika lagunekin jotea edo bueno, lagunekin bai, bentzete jo maitxosun jentiakin proiektu hortan ez ditu vinculo politikoak utzu jentiakin eta hori gauza, gauza ki derrenerakoa. Eta hor bai trasladaik ez hau epoka hortara, ezta, ta da, pues bueno, la su bolilla. Pensando sai que eso, ya se la pensaba sobre. Sentitzen esan aitzitza moduan hemen garai bateko, ¿es? Orain leire egongo dago entzuten esan sarna hauek aspaldiko kontuen inguruan. Ba, niretzako izan da bizitzako proiektu potentenetako bat, Belzeluz bera eta Danbakan parte hartzia eta Danbakako finalera iatzia izan da garai hortan musiko moduan beharnean bultzada bat. Eta horratik esatotzut dela inflexio puntu bat, ez bakarri Belzebluzen munduan, ez eta ni musiko moduan ere eukidu duen edo sentitu duena. Musika mota ezberdin asko jorratu ditu, zen musika klasikoan behasko ibili naiz, musikalak egin ditut, DJ moduan ere banabil, ez daukaz erikusirik batak bestearekin, baina Belzebluzeko ibilbidea desde logo Danbaka gabe, ezin da Belzeluz ulertu. Eta Danbaka gabe ezin da gure ibilbide hori ulertu, eta segurante ez ziur, estatu batuetan haino iritsi baldin maginen eta Espainiko txapelketa hori irabazi baldin maginen, Danbakari esker izan da. Hori titularra bat dozuna. Baina ezatotut eskua bihotzian jarritxea. Osa ez da topiko bat edo ez da pelota egitearen eske. Benetan badakit hori da, ze Danbaka gabe gineateke hain aurrera jautuko, seguro. Beste kontu batu, barkatu ere, finalean, aipatu goden aurrekoa, baina Kerobia izan zen talde gonbidatu bat, egon izan da beti, ez da, nola bai? Eta Kerobia izan zen, diseinu hartan, ez da gu finalean. 2006an Kerobia, 2004an Split, 2006an Kerobia, gero 2008an Aton Rumba begon zen, egon zen, eta marrean, egon die, finaletan talde gonbidatu goteko itxuria gondor. Horren harira, guk iten malenkoniakin joten gen musikia, Kerobiakin baukan, antzekotasun bago, gure eta bazian referente batzuk, ez, pop hortan piano aukain, bebai, gu biolina, bebai, bueno, gutzotea, eta egun hortan, bai, unpoko, nizto, nos caímos bien, bebai, eta eurek esanen, jo, ze ondo beste talde bat ola, ez, ba, pop haitzen, piñoa Coldplay, bueno, sale dotxe horreik, eta horren harira, gero, Kerobiakin behin, ba, ez dakit, ba, lau bost kontzertu gero egin jo, nitxon, ba, piñoa, eta apadrin hau oskuen, eura baino sartxu badea, piñoa, eta ja, eukain estena bat, eta publiko bat, eta, bueno, pues, eurai esker, jo, geben, ba, oso leku, zera, ba, bueno, orain entzuten, ojo, Danbaka, eh? Hori da, gaztenen bat dutatzen dira gauzak, eta arte hartu nahi dabena, odaingo dizinuan edo etorkizunan pentsa, garai hartan, horrein dolo gehi urte ari gara berbetan, hasi berri batzuk, Kerobia, garai hartan Kerobia, ezautzen ez dabenak izango da gaur egun berbaitxia moduan, Entol Sarmiento edo Zeta batean inguruan, oza, Euskal Herri Maian, goi puntapuntako talde bat zan garai hartan. Eta orduan gazte bat, Kerobia bezalako talde batekin jotia, eta hau estrapolatuta, ez dut nahi gaztearen publizitatea egin, baina ulertzeko, Kerobia izan zen, precisamente, gaztea maketaleaketako irabazletako bat. Eta da, urrengo pausua, ez? Eskualdea, Euskal Herria hartuta, hau da, zea maiz, Kerobia, Enkore, bere garaian, Berri Txarrak. Nik ikusi dut Berri Txarrak maketa bat boligrafoz idatzita, orain diketzi eranean ignor, ez ezagunak ziranean. Eta maketa lehiaketa horri esker, behar noraino iritsi dinan talde horiek, ez? Orduan, lehiaketa hauek, lehiaketa dira. Epaima bai dago, hau ez da kirol bat, lehen pixkat berba egin dugu, hau ez da objetiboa, nio behagoan ez eta zu bezara behago ez. Simplemente da trampolin bat eta erakuslegio bat, ze importantia, oinatiko gaztetxo batzuk hasi berria direnak, Kerobia bezalako monstru batzuk injoteko, eta gero ja, urrengo pausu horretan, gaztea maketaleak eta batean esate baterako, hemendik sortu daiteken lan bat, aurkeztu beste lehiaketa batean, ja Euskal Herri maian ari garenak, eta trampolin hori sortzia, lehen aipatu ditudan, talde potente hori moduan, egoteko goi maian. Oso importantia. Eta beti be, Debagoienean zentraute izango da, seguramente Danbakak hartuko da bera, Debagoieneko lagin bat hartuko da, ez da izango, akaso euneko eunean ordezkatzen da bera, Debagoienean egosten den hori, baina neurria handi baten, Debagoienean sortzen da bie musika taldi dago kitxenez, Danbakak izlatzen da, eta hori politxa da. Bai, guztiz, ikusita, justu lehen komentu duna ez, aurten aurkeztu dien proposamenak, hau da gaiak, ikusten da berriro be, eta horrek urtean hola izen zen ez, komentu duzu nahi nigu bebai, oso diseinu anitza eta nik uste hori dela oin bertan zuk esan duzuna, ez da guztiz erreala eta posible izango bat dana ez, lagin dana hartzia, bestela, bueno, biherko gitzuzketan baka modukoko asko, baina bada uste dut adibide garbi bat, aberastasuna ondixea dauela, azkenean urtiekin, bueno, gizarte aurrera doi, aldatzen doi, datoz referente berrixak, eskerrak, gero ez eta referente gehixau,
bai estilo aldetik, bai, bueno, mila esaguarri lotuta, eta gustatu hori beti dela positiboa musika munduan. Bai, bai. Oso ondo irukote, ez dakit zela pasokatzen denbora, baina denboratxoa badoro jogu, orduen ja hemen agurtu biherrien gaz, eskerrik asko Leire Etxezarreta, sekulako ekarpena indiozulako, ikusiko haber neomakei eta beste inba proiektu egingo dutzeu, jarraipen zehatza, damakatik edo bestela be, eskerrik asko, oian, placer bat izan da. Eskerrik asko zoi opari hau emute gatiz, bi opari daren ematetik etxera izultzi eta plato honetan negotian, non nik hemen plato honetan hor bertan aurkezten itxun etxenetako albistegiak, eta bestetik ikustia duela 20 urteko irudi horiek, ba urtean daiala ikusi barik, danbaka logoa ikustia beia zirrara sortzen doz. Bai, Inigo Gineotia hemen alduan 20 urten ostian berriro, o sea, benetan da gauza opari bat, opari bat. Eskerrik asko. Eta zure Inigo, ba bueno, agurtzen gara hoy, baina gogo gara. Epaimaiki de moduan, kontio kontaktua nego bat. Eskerrik asko. Gonbidapenagatik. Eta zuei ikusentzuliok, urrengo saioan Jokin Larrañaga, Julen Agirre eta Imanola Studio ekiko ditugu gurekin, eta, ba, finaletan, talde gonbidatu bat egoten zanez, keroi bakin itxiko zaitxustegu. Ora
Alzare un pacco d'un Balcane nasce tutta le scoglie sanno che metta soli con cazzo se un momento è tal